Kaixo denai, kaixo neskak, kaixo... Bueno, hemen gaude beste astebete bideotxoa prestatzen. Asteko gogoratuko geha, lehenengo astian ze bideo bialdu genuen. Gogoratu zate? A ber, bai, imagen bat zeon, astutxo bat, eta Jesus gainean eserita... Bai, ez da, gogoratu zate. Zertzan momentu hori? Momentu hori zertzan. Jesus, Jerusalenera sartzezan momentua. Jende dana, erramuakin, ongi etorria itezion, eta danak pospozik abesten ziren. Hori, gogoratu ginen, aurreko astian. Ea, hortik aurrera, ze gertatzen zaigun. Bueno, gogoratu momentu hortan, itxasok esan duen momentu hortan ere, danak errege deitzen ziotela jainkoa, Jesusi, bai? Errege. Bueno, Jesusek, bazekin zerbait gertatu berzitzaiola berari. Eta, juten zan, Getsemani jardineta, otoitz egitera, bere aitarekin, hitz egitera. Eta beti esaten zion, egin beri zure nahia. Hau da, bea bazekin zer gertatu berzitzaion, eta esaten zion, bueno, zure eskuetan dago, egintzazu, zuk nahi duzuna. Bueno, guk ere otoitzen ingo dugu. Aitaren, Semearen, Espiritu Santoaren izenean, amen. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu tentaldia erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Bueno, hori zen, Jesusek egiten zuena. Bere aitarekin hitz egin, hau da, jainkoarekin. Eta badakizu ondoren zer gertatu zen? Soldaduak etorri zirela, eta Jesus atxilotu egin zuten. Badakizu zerbaitik atxilotu zuten? Bueno, bere erru bakarra zen, errege deitzen ziola bere buruari, eta askoek hala pentsatzen zuen, bera zala erregea. Bai, eta hori zala eta, beretaz barra egiteko, hemen ikusten desuen bezala irudian, alde batetik, eskuak atxilotuta ditu, bai? Hor dauzka lotuta eskuak. Eta buruan koroia bat du. Erregei normalean urrezko koroi bat jartzen zaie. Baina kasu honetan, ez zioten urrezko koroi bat jarri, baizik arantzazko koroi bat. Eta ikusten desu ere, kapa edo jarri ziotela, bai? Erregeek eramaten dute, kapa polit bat. Berari ere jarri zioten. Baina hala ere, Jesusek dana onartu, eta ez zuen ezer esan. Onartu bakarrikan egin zuen. Hala ere ez zuen asko ulertzen. Zergatik ez zuen ezerren esaten, zergatik ez zuen zerbait egiten. Bea, hainbeste pertsonei lagundu bazien, zeba, bea etzen eskatzen. Lehen esan duen bezala, Getsemaniko jardin horietan, beak jainkoari eskatu zion egin bere zuen naia. Eta beak ulertzen zuen hori zara gertatu berzitzaiona. Horren ondoren, baita ere, pixka gehiago sufritzeko, gurutze bat jarri zioten. Egurrezko gurutze bat. Oso pisutsua zaila, asko pixatzen zuen. Hemen ikusten dugu. Bai? Jarraitzen du bere arantzazko koroarekin eta
sufritzeko pixka gehiago, egurrezko gurutze bat jarri zioten. Eta Jesusek dena onartzen du, ze gugatik ari da sufritzen. Gertatzen ari den guztia gu salbatzeko egiten du. Bai? Horren ondoren, mendiraino juntzan, Kalbario mendiraino juntzan, eta gurutzean txintxilikatu zuten. Kruzifikatu egin zuten. Gurutzean jarri zuten. Eta jarraitzen du gugatik sufritzen. Egiten duen guztia gugatik egiten du. Baina bere azken orduak ziren, Jesusen azken orduak ziren. Jesus ja hiltzea zijoan. Horrea, bi pertsona gerturatu ziren. Maria eta Juan. Lehen Juan eta hor Maria. Eta bakizuen zer esan zuen? Ona hemen zuen ama. Maria bai da, gu guztion ama. Eta hola izan zaien, bere azkengo orduak. Gugatik, gurutzean, hil egin zen. Gu guzti hori, gure pekatuengatik, salbatzeko. Baina, ama maite Maria abestuko dugu, bai? Ze hemen bere ama eskaintzen du. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Bueno, hau izan da gure asteontako katekesia. Datorren astean, parrokian ikusiko gara, hor bilduko gara, arratsaldeko 5etan, astelehenean. Eta hor izango da gure azkenengo katekesia, aste santuko festen aurretik. Bale? Venga, datorren aste arte! Agur, agur.